errezitalariek irakurriko dituzten testuak Abadia Urrustoi pastoralean agertzen dira. Abadia Urrustoi pastorala ere Jean-Louis Davantek idatzi zuen. 1982ko uztailaren 22an eta abuztuaren 5ean Batita Urruti pastoralaren erregenta zelarik, Xiberoko ikastoletako aurrek, irakasleek eta etxekoek antzestu zuten Maulen. Pastoralen teknika eta erdiaroko misterioena berbera da. Hitz aurre edo lehen predikuarekin hasten da. Lehen prediku honetan, antzestuko denaren gaia ematen da jakitera. Jainkoak denei zorion aurride maitagarriak, zazpi euskal herrietarik batasunean jarriak. Gaurko gure pertsonaia munduan da famatua, euskalduna handienetarik Antonio Abadia. Aita zuen Urrustoikoa, irlandarra berriz ama. Bera jakitun izan zen, bereziki astronomoa. Etiopia ikertu zuen anaia Arniorekin, eta 11 urte zan anitz lan zituen egin. Hendaian eraiki zuen Abadia jauregia, eta bertan ezarri zeruaren ikertegia. Jakintzen akademian izendaturik izan zen, eta denborarekin batzar horren presidente. Euskararen sustatzeko euskal jaiak antolatuz, koblakarien bertsoak antzituen sariztatu. Euskaldunen batasuna beti baitzuen txerkatu. Euskaldunen aita izen ederra du merezitu. Ona nitz zor diogu zazpi euskal herrietan, eta arekin dabiltza kosmonautak izarretan. Omenaldi gorazarre Antonio Abadia, zure ohoretan dugu egin festa bat handia.